irakurtzean Lostauren lana, baita ere geroko Polberelen lana ere bai, harritu egiten gara. Bueno, lehenbiziko harridura nondik heldu zaineri. Ikusirik 100 urte beteko zirela, ja duela denbora bat, ari nintzela dokumentazioa biltzen honen inguruan. Ze zaila den honen inguruan, 1620ko diktat edo edikto horren inguruan dokumentazioa aurkitzea. Egin den lan txukunena eta serioena da duela 100 urtekoa, frantses batek egina, Olivier izeneko batek. Horrek du aipatzen momentu batez, 1617 urteko delako Donapaleun editatu zuten liburuaren arabera, zer da liburu hori? Ezker eskuin jo, ediktua bera lortzea, niri zaila egin zait, azkenean lortzen da biztan dena. Liburu hori, Oliviek aipatzen duen 1617ko liburura, azkenean, Galika delako webgune hortan, Frantziako Biblioteka Nazionalean, aurkitu. Geroztik, mende hontan, liburu hori ezaguna izan dena, egon da hor, nun baiten inork ez du baliatu kontatzeko gure historia. Kasualidadeak nahi izan du, iaz, Mintzo argitaletxeak aurkitu duela eskribua bera, eta horren inguruan berriz ere Alvaro Adotek eta batzuk auspotu dutela, eskerrak. Liburu hori, herri normaldu batean, beharko zen, ez dakit, konstituzio batean, sarrera, segurazki txertatu aparteren bat. Horrengatik dago gordea, horrengatik inork, ez dakit, irakurtzen denean Lostauk erraten zuena naturaren kontrako aldaketa honen ondorioz, nafartarrok bilakatuko gara frantses, ignominiaz eta desohorez. Espainiak lehen kolpea jo zigun gorputzaren atal nagusian, eta orain frantses partzuerrak bere partea nahi du. Eta hain gaitu zatikatzen non ez baita Nafarroarik atzemanen, ez baldin bada Frantzian eta Espainian barrena. Aipatzen du estatua, non da estatua, aipatzen du mintzo hori, guretako vitamina baino gehiago da, gure posizionamendu politikoan, gure erresistentzian, hau erresistentzia da. Eta horrengatik nik uste, horrengatik ere, baztertu egin digute historia hau, zeren azken batean, estatua kendu edo baitu diguten ez geroztik, ez da izan erresistentziarik izan ezten momenturik herri honetan. Pentsatzen zuen, 1500, azten baldion gara, 1200etik edo lehenagotik, beti izan da. 16. mendeko espedizio militarrak eta berriz ere rekuperatzeko estatua. 17. mendea oso mende interesgarria da, eta deus ez dakigu. Badugu gutxi gora 16. Badugu gero 18. Eta 17. eman zen, Flandria joan zela, eta Portugal independizatu zela, eta Kataluniaren kontrako lehenbiziko espedizioiek, eta hor ere badire nafartarren, zergatik garbitu zuten Miguel Iturbide izeneko diputatu hura Madrilen. Eta gero aipatzen dute bai, hor sartua baitzagoen Nafarroako delako konspirazio horretan. Bada erresistentzia bat, iritsiko gara 18. mendera, iritsiko gara 19. mendera, iritsiko gara 21. bat, erresistentzia dagoen herri bat gara. Eta hori, biztan dena, zanpatzailea ez zaigu komeni. Eta guk, iresten dugu pilula, izan da, eta bada.